Bigarren udaberriko lasterketak parte hartze oso ona izan zuen. 300 haur baino gehiago eta 200 elutik gora izan ziren parte hartu zutenak. Eguraldia laguntzen ez bazuen ere, helduen mailan aurreko urteko denborak hobetu eta errekor berria ezarri zuten. 228 parte hartzaileetatik 180 amaitu zuten proba. Benjamin mailan Eneko Gaztañaga izan zen lehena, Aitzol Etxeberria bigarrena eta Aitzol Perurena berriz hirugarrena. Neskei dagokienez, Teresa Ibarbi izan zen garaile, June Sudupe bigarren eta hirugarren Ximena Zeberio. Beno neskak, ikusi dugu hor borroka latza izan duzuela zuen artean, azaldu guzuen nola joan da lasterketa, zu garaile izanik nola korritu duzu? Lehenengo hasi naiz esprinta, gero ja aguantatu indet. Gogorra izan da zure kasuan? Bai, bueno. Hasieratik 3 izan zarete aurretik joan zaretenak, nola ikusi zarete indarraldetik eta? Ondo. Bereneko zorionak, zuzen zaitugu garailea azaldu guztu, lasterketa gogorra? Bai, gogorra izan da, baina polita eurita egin karrera, da pixkat negatik naiz, baina polita. Ikusi dugu hasieratik zu izan zarela gogorrena, ez? Bueno, bai, segitzen ju naiz, baina azkenean nekatu egin da aurrenengoa eta pasa egin dioz. Alebi mutiletan, Eimar Aierbek igaro zuen lehena, Helmugako Marra, Unas Odriozolak bigarren postua bete zuen eta Elur Urkolak hirugarrena. Nesketan garaile, Ibone Ezeizabarrena suertatu zen, bigarren June Zinkunegi eta hirugarren Ainhoa Murua. Zuzan zaitugu garaile azaldu guzu, nola bizi izan duzu lasterketa? Ondo. Gogorra izan da? Bai. Aurkariak ezagutzen zenituen? Hirugarrena eta bai, batzu bai. Beraz horria bentaja txikioa bazenuen, ez, lasterketarako? Zer duzu lehenengo urtea? Bai. Lehenengo urtean bai inun baino. Irabazen duzu lehenea? Bai. Ez sentitzen da? Postasuna. Gaurkoan zu izan zara garaia, amaiera nahiko justu ibili zarete hor sprint bizia, nolako izan da lasterketa? Oso gorka niretzat. Gaurkoan gaizki joan naiz eta azkenean sprinta jo dut eta bai. Ondo. Euria zer da, hobea ala okerragoa? Niretzat hobea. Zeba? Freskotasunarekin hobeto. Lehenengo urtea hemen irabazten duzuna? Lehenengo urtean bigarren egin nuen eta urtean lehenengo bai. Beraz lehenengo urtean geratu zen pena txiki hori jakendu duzu? Bai. Infantil mailan Iker Martinez elkatu zen lehen postuan. Aimar Oiarbide bigarren postuan eta Julen Irastorza hirugarren postuan. Nesketan azkarrena Maili Sánchez izan zen, bigarren sailkatua Libe Martinez de Rituerto eta hirugarren sailkatua Nora Rosell. Beno, bikote, zuek izan zarete garaileak hemen infantil mailan, azaldu guzue hasiera oso bizkorra izan duzue, nolako lasterketa bizi izan duzue zue? Ono. Mutilek erritmoa gogorra jarri dute hasieratik, zuen eskok atzerago geratzea erabaki duzue, nolako borroka izan duzu? Hasieran hasiera poliki eta gero karrera bukatzakon ja azkartzen saiatu gara. Lehen urtean parte hartu zenuten? Bai. Eta nola joan zen? Bigarren. Beraz lehen urteko espinilla hori edo kentzeko balio izan dizu? Bai. Zure kasuan, zure etxeak antolatzen duen lasterketa dugu, zure ere bigarren izango dugu noski? Bai. Eta lehen urtean nola joan zen? Hirugarren. Beraz zuk ere lehen urteko hori hobetza lortu duzu? Bai. Senior mailan oso erritmo gogorra ezarri zuten hasieratik eta honek lasterketako taldea luzatzea ekarri zuen. Azkenean, El Hasan Obadi izan zen bizkorrena, 14 minutu eta 25 segunduko denboran lasterketa burutuz. Errekor berria ezarri du aurten. Bigarren postuan Hamid Ben Daud sailkatu zen eta hirugarren postuan Aingeru Gutierrez Cabello. Neska seniorretan ere errekor berria ezarri zuen Elena Loiok helmugara 17 minutu eta 15 segundutan iritsiz. Bere jarraian Samira Abutxe sailkatu zen eta hirugarren postua Janire Fernandezentzat izan zen. Pues
He empezado muy lenta, la verdad, he visto que pasaban todas y he dicho, bueno, pues serán muy buenas. Y he dicho, bueno, gracias. Yo a mi ritmo, tranquilamente, poco a poco he entrado en calor y he ido avanzando posiciones. Y luego me he sentido muy cómoda y ya está. Muy alto, sobre todo dentro de la pista ha sido altísimo. Luego ya cuando hemos salido a la carretera, ahí ha ido disminuyendo mucho. El año pasado no salí, no la conocía esta carretera. O sea, siempre merece la pena, incluso cuando no ganas también, si ha sido una carrera bonita que te deja buenas sensaciones, igualmente. Lasterketaren nondinorakoak ezagutzeko, Iban Gallegorekin hitz egin dugu Tolosa Club de Futbol atletismo taldeko antolakuntzako kidearekin. Ikus dezagun antolakuntzak nolako balorazio egin duen bigarren udaberri lasterketaren inguruan. Bueno, Iban, bigarren edizio izan da hau, honako hau, eta errekorra batitu duzu bai parte hartzaile kopuruan eta baita lortu diren denboretan ere. Bai, bueno, pixkat prentsaurrekoan esate genuen bezala, gure intentzioa zen mailako atletak ekartzea eta hala lortu izan dugu, Euskadiko hobenak etorri die eta horren lekuko da lortu dien markak. Orduan, lehengo urtekoa, lehenengo ediziokoa ja marka ona zen, ze atleta on batek ere egin zuen. Baina, hontan gehiago etorri die eta lehengo urteko marka minutu erdin jaitsi dute. Orduan, oso pozik gaude horrekin. Korrikalari honez gain, Tolosako jendeak ere parte hartu zuen eta jende dexente atera zen gainera, ez? Bai, bueno, horrekin daukeu pixkat espinita txiki bat, berez parte hartzea bai igozan, berez 228 izen emate izan ziren, lehengo urten 206 o 207 izan ziren, baina nik usten dut pixkat egualdi kaskarra izan zalako, edo ez dakit jende hon hau ekartzeagatik, edo ez dakit, baina Tolosakok 50 bakarrik apuntatu ziren. Eta alde hortatik, pixkat, ez dakit, aigea pentsatzen ea nola egin, ze mailako korrikalari hauetaz aparte, nahi deuna da, importantena da, Tolosako jendek korri egitea, eta zerbait popularra izatea. Orduan, ez da dila izan zerbait txarra, korrikalari hauek ekartzea, gero beste guztiek korri egiteko. Berez, zerbitzu onak dituzte, eta ibilbide politxa dela iruditzen zait, eta, etzako, batek ez du besteak kendu behar, orduan, urrungo urteako, ez dakit, saiatuko gea pixka gehiago, eguneroko korrikalari normalei animatzen parte hartzeko. Izan ere, erakargarritasun ere badu, kilometro gutxi dira, aldaparik ez duzu sartzen, dena janura batean edo egiten duzu, horrek ere positibotzat emango du, ez? Karo, hoi da guk esaten deuna, ibilbidea dena laua da, eta kurbak ez dauzka gehiagire, eta berez, errex, komila tarten egin daitekeen ibilbide bat dala iruditzen zait, gaina, ibilbidearen zati desente ere estadioan egiten da, honek ere, errestasun pixka gehixo ematen dio, ordu, iruditzen zaigu, edonor korri egiteko, ibilbidea proposa dala. Temperaturaletik egun hona izan den arren, euria mara-mara. Bai, hor euki genuen, esaten deun bezala, denbora onakiteko egualdia bikaina zan berez. Fondoko karreretako, egiten zuen temperatura eta, xirimiri pixkat, edo, hori baino pixka geixo agian, izan daiteke, ona izaten da, marka onak egiteko, baina bestalde, pentsatzen dut, jende, korrikalari batzuk, etzien animatu, agian, euri honengatik, egongo ziela animatu ez ziren beste batzuk ere, ez dakit nola esan. Lehenago esan duzun bezala, korrikalari oso onak ekarri zen dituzten, apostuak egongo ziren bertan, favoritorik izango zen, kinielak nolakok izan dira? Bai, berez, nire ustez logikaren barruan izan da gertatutakoa, mutiletan irabazizuna, oain esan dezakegu Euskadiko atletarik hoberena bera dela, denak jende askok ezagutzen du Iban Fernandez, Euskadiko atleta onena bezala azken urteotan, baina honek, egia esan, Aubadi honek, bai Lasarteko, ezakit, aurten Elgoibarreko krosen seguru nago eta beste kros baten ere Iban Fernandez irabazi horrek esan nahi du eta oso nazala eta berez favoritoa behazala.
Nesketan ere, Elena Loio, egia esan, 10.094 minutu dauzkan emakume batek, ere bai favorito izateko aukera asko zeuzkan eta hala izan zen. Leire Fernandezen izan ere atera zen nesketan, ez? Leire Fernandezek azkenean ezin izan zuen etorri, jarri ginen kontatu behakin eta usten genuen hasiera baten etorriko zala, baina azkenen ezin izan zuen etorri, baina bueno, hala ere beste batzuk Euskadi mailan oso ondo ibiltzen dienak etorri ziren, eta bueno, horrekin kontentu gaude, hala ere Leirei animatzen diogu beste urtetan ere gure festan sar dadila. Errekorra bera jarri zuen lehen urtean, aurten kendu egin diote, beraz hori ere berreskuratu beharko du. Hoi da esaten deuna, azkenen gure helburua da Tolosa izatea plaza bat esatean bezala markak batitzeko leku bat. Orduan, animatzen ditugu atleta guztik, bai onak, txarrak, ertainak, bere marka behintzat saiatzea Tolosan egitea, ibilbidea proposa da hortako. 5 kilometro azkarrenak dira zuen probakoak? Guk horrela saldu deu, eta egia esan, begiratzen egon gea, Euskadi hasiera baten 5 kilometroko lasterketak egia esan behar da gehiegi ez direla. Baina direnen artean, egia da gurea media hartuta, lehenengo hartuta eta dena azkarrena dela. Gero, guain, hasigia pixkat ja ikusita denbora hauek ja desende hobe gaudie eta ibiligea pixkat Espainia mailene bai 5 kilometroko lasterketa begira eta oraindik ez dugu aurkitu marka hobea dauzkan lasterketarik, alde hortatik hoi saltzen dugu eta hoi mantenduko dugu. Lehen urtean, lehenengo urtea izan zen, pixka bat proba moduan edo egintzen dutena, orain honetan bigarren edizioa, ikusi duzu pixkanaka gora zoaztela, balorazioaren aldetik, talderen aldetik nolako balorazio egiten duzu? Taldearen aldetik, esan diteke helburuk betetzen nahi diela, gero atletai beraiei galdetuta ere oso kritika onak daude, denak oso gustoak gehatu ziren, eskaintzen zen zerbitzuakin, zirkuitoakin, kondizioekin, eta ordu noi da guri gehien inporta zaiguna, azkenen korreka egiten duen hori kontentu egotea. Gaina koinzituzun, kasualidadez, urten justu igande hortan Gipuzkoako txapelketa bat zeon, eta horrek bai kondizionatu zuen, eta alare etorri ziren mordo bat, orduan horrekin oso kontentu gaude. Horrelako balorazioan alortzeko jende hain gustora joateko etxera, taldean jende asko mugitu beharko da, lan asko egin beharko duzue, jendean nola erantzuten du horren aurrean. Azkenen olako gauza bat ematen du erresa dela, baino mugitzen da jende asko eta jende askok lan asko egin behar du. Orduan ez da egun bateko lana, 3-4 hilabete hor ibiltzen gea dena lotzen eta gauzak ondo koordinatuta eta denen kolaborazioakin azkenen zerbait politia lortzen da. Azkenen egindako esfortzua merezi dula ematen du. Kontentu. 2016ko maiatzaren batean, 3. izango du? Ez balin bada inungo ez behar garrantzitsuik, badirudi baietz, esaten dizut, behintzat atleten artean hau juten da, zein dien zirkuitonak txarrak eta ertainak, eta hau nahiko goran daola iritsi zait, eta jende asko jari zaigu esaten, urrungo urten sin falta hemenengo diela. Orduan, esperantzakin gaude hortako, eta gu ere pixkat antolakuntzan pixkanaka gauzak hobetzen goaz.